azaltzea. Harremanak ez txarrak, baina ikusitza arduan dagoen bilakaria, baina erabaki du muga bat ipintzea eta azalpenak batera egitea. Gure gizartea desorekatutako sozial-organiaz eraikita dago. Gizon eta emakumeen arteko harremanak ez dira parekidetasunetik eta errespetutik eraikitzen. Patriarkatua nagusitu da eta emakumeen eskubide eta baloreak gutxiesten dira. Horrek ondorio larriak ekarri ditu. Parekidetasuna lortzea lehentasuna izan beharko litzateke udal gobernu eta beste erakunde guztientzat. Ondio hori Euskal Herrien emakumeon soldatak 7.785 gutxiago kobratzen du, orokorrean lan partzialak 80% emakumeak egiten du eta enpresa handienetako administrazio kontseiluetan 17% bakarrik da emakumezkoena. Euskal Herrien biolentzia pairatzen dabil 4.000 emakume, 2015 4.000 emakume egon zen, eta eraiketak bai, adibidez, Estatu Espainolian 2015 urtean 74 emakume zen, ez? Eta orduen, goera honi buelta emateko ezinbestekoa da denon implikazioa, bai emakumezkoena, baita gizonezkoena. Horregatik, gure eguneroko bizitzan parekidetasuna ekiditen dituzten jokabideak aldatzeko jarrera aktiboa edukitzea garrantzitsua da. Herri mugimendutik lan izugarria egiten da azken urteetan, eta lan bikaina egiten ari da momentu honetan. Eta jakin badakigun arren herri mugimendua izango dela eraldaketa honen motorra, administrazio guztiei lana beharrezkoa da prozesu hau azkartzeko. Baina guk ere zereginak ditugu. Udala da herriengatik gertuen dagoen erakunde publikoa. Gertutasun horretaz baliatuta lan pedagogiko egin behar da gure herria aldatu ahal izateko. Horretarako baliabide, konpromiso eta irizpide garbiak edukitzea ezinbestekoa da. Legegintzaldi honetako balorazioa. Legegintzaldi honetan sartu ditzen dela urte eta erdi, legegintzaldi xamarrotxan jarri zanerako ikusten gauen eskortu hori zen dela horreko legegintzalditik hasitza, berdintasuna izen daixen udaletxeko lehentasun bat, poliki pausa hondixak emuti eta duda momentu bat horrek eskaketan oinarri zendu hori utzitzea. Baina azkeneko urte eta erritxikona ikusten dugu ezer ez dala mundien pausuak bai geratzen dabit eta horri ikusten duguna da proposamen asko gondiela maigainen, baina benetako konpromiso politikorik ez dala da. Legegintzaldixa hasi izan, berdintasun saila osatu dagoela, pertsona bat jardun erdiz kontratatu dagoen eta gainera aurrekontuetan bai berdintasunak euken bere aurrekontu kondizioa. Horren adibide moduen ikusten dugu, numero batzuk botako ditut gainera, azkenengo lau urtietan aurrekontuetan eukida bilakaria izan da gorantzkoa, hasi izan aurrekontua 2008an 35.000 eurokin, ondala urteetan 2015an 71.000 ingurura jaso zan aurrekontuak eta momentu honetan 2016ko aurrekontua izan da 75.000. Begiratzen dugu gastu errealei, 2008an gastu erreala 35.000 zan, 2015an 55.000 eta urtengo urtien gastu erreala izan da 22.000. Horrek esaten dagoena da momentu honetan urte eta erdi galdu dira. Uste hori bakarrik ez dara, beste diru laguntza batzu duen galdu dieta artean, adibidez, 7.000 euro bueltako diru laguntza bat galdu da, emakundek emute zauena, eta beste 4.500 euroko diru laguntza bat diputazioak emuten zauena, pertsona bat eukitxea gaitxik kontratauta berdintasun saila aurrera egiteko. Orduen gabiz horretan, lanera 12.000 euroko diru laguntza bat galdu da. 2016an, berdintasun saila nagoen langileak apirilia bueltan itxin jauen, orduan, horren arduan, gobernuak eukidagoen erantzuna izen da, beste pertsona bat ez hartzia saila aurrera egiteko. Orduen horrek esan dut da, berdintasun saila,
geldi egotetik isaisaia desagertzera pasau dela. Orduen, ikusten dagoena da momentu honetan egoera kritikoa dela, ez dela bakarrik ikusten dugu borondate politiko kontuan, momentu honetan gobernuan martxan dabiltzen taldiek ikusten dugu ez daukila ez kapazitaterik, ez irizpiderik eta borondaterik sail honek eskaketan dagoen lana aurrera atarateko. Ja, ekaina baino lehenatik ja, egituna ausarketa bat dagoen berdintasunen inguruan, eta pentsatu gauen aurrerapauso bat egin behar gaudela, eta galdera sortatu jauen galdera zen zertan lagundu egin guk berdintasun politikak aktibatzeko. Udalak tiene borondate falta gaudean, zer egin. Eta guk planteatu genuen, prest egin dela, eta ariketa saia eta kompromiso handia izan, prest egin dela guk, eta gobernuan ez egon, berdintasun saia hartzea. Hausnarketa prozesu egin gauen, eztabaidatu gauen, eta azkenean kompromiso hori hartzeko autua egin gauen. Ekaina bukaeran, EAJ-ari eta hasi ginen proposamena. Proposamenan horren oinarria nik uste dut sintotasuna zela, guk planteatzen genuen guk prest geundela arlo hori hartzeko, klaro geneukan hori ez zela gobernu akordio bat, ez zeukala beste kompromisorik edo beste lorturarik beste arloetan edo aurrekontuetan edo beste ezeretan. Gero ere, ikatela genuen helburu batzuk eta irizpide batzuk eta horren aurrean nolabait gobernuak ere prest egon bat ditzake horrekin gurekin bat iteko, berdintasun saila aurrera eramateko behar genuena baliabideak ere, baliabideak ezinbestekoak ikusten dituenak ziren bai teknikari bat lehen egon moduan, martxoak apirila arte egon moduan, aurrekontu estable bat ere planteatzen genuen, eta gero ere beste planteamendu batzuk egiten dituen. Hori ziren zurtade nagusienak, eta gero horren barruan ere planteatzen genuen berdintasun gune bat sortzea beharrezkoa zela. Berdintasun gune horren helburua izan beharko litzake, parekietasuna edo berdintasuna sustatzea txabaltan, eta hortarako ere planteatzen genuen edukiak, helburuak, eta baita ere metodologia, baliabideak, lekua, prozedura, oso planteamendu zehatza egin duten udal gobernua. Eta urriak lauan jaso gauen erantzuna. Erantzuna egiteko denbora esete izan zela uste dugu, gu decepzio handia hartu gauen EAJ-aren erantzuna jaso genuenean. Egia esanez, ulertu dugu gure proposamenari zuzenki erantzuna ez diotela emun, gu pentsetan dugu EAJ-ak askotan planteatzen EAJ-ari planifikazio falta dagoela udaletxean, bai orokorren eta bai arloka, eta ikusten dugu nola bai saiatu direla hori gure kontra muertatzen. Baina, uste dugu ez daukola esankarik ez bururik. Gero ere, esaten dute, maiztremina edo zehar derra moduan landu behar dela gure proposamenean ez dela agertzen denean, eta kurioso da, justo orain subentzioak galdu dute justamente hori lantzeko ez, eta hori leporatzea justu bat duzela. Orduan, gu galdera bat nahi dut zaude EAJ-ari, aber ze gobernantza eredua nahi dagoen atxabaltarako, eredu bat done akordio bitartez eta denotera artean gauzak aurrera egiten dugu, edo bakarrik kromoen truke besteekin induten moduan gauzak aurrera erratea. Bukaera nahien proposamena, pseudo-proposamena, osasi proposamena egiten dutena da, orain indarrean dagoen berdintasun plana udaletxean 2017ko ebaluaketa egitea. Orduan, gure galdera da. Orain arte urte terdi pasa ondoren eta haien proposamen bakarra da 2017ko dagoen berdintasun plana ebaluatzea, hori da EAJ dagoen konpromisoa berdintasunarekiko, guretako nahiko larria da. Y nosotros, tanto Bildu como nosotros, creemos que el PNV no sabe qué hacer ante el
tema de Berdintasuna. Pero parece que les ha dado miedo, porque hay ya su incapacidad y no han tenido la suficiente valentía para dar un paso adelante. Como bien dice, se ha comentado en la mesa, desandando todo el camino que ya se había andado en el tema de igualdad y de Berdintasuna en ARE, que pues, se había hecho un trabajo bastante importante. Y eso pues se está perdiendo, llevamos año y medio ya sin nada y bueno, la cosa es preocupante. Entonces, eso, por nuestra parte tenemos claro que es imprescindible, necesario un técnico de igualdad, igual que lo es el de deporte, el de euskera, el de cultura, o como otros técnicos, incluso el de urbanismo, el técnico que sea, creemos que es necesario que haya un técnico o una técnico de igualdad. Además, el sexto plan de igualdad del Gobierno vasco, al que tanto hace referencia, se recoge el objetivo del GEP 2002.1, aumentar el número de unidades y de técnicos de igualdad de la Administración. El otro asunto es el código de igualdad. Contra eso no plantean ningún argumento y el único que hay es un emakume txokoan Arrasate, que por cierto plantea como propuesta el modelo que han criticado que lo han criticado siempre cuando hemos hecho referencia a que aquí queríamos hacer algo parecido a lo que hay allá, y porque es solo para mujeres. En 2015 el PNV decidió gobernar con el PSOE, vamos, una decisión totalmente respetable. En consecuencia, la responsabilidad de la gestión de todas las áreas corresponden a ellos y ellas. ¿Cómo se puede plantear un año y medio después, sin haber hecho nada, y después de recibir esta propuesta, que para el 2017 se va a valorar el plan en vigor? Es un poco vergonzante, porque ante esta situación, Irabasi y H. Bildu de Aretxabaleta hemos decidido no acudir a las comisiones de igualdad. Las comisiones de igualdad que se puedan convocar de aquí en adelante. La verdad es que desde febrero no se convocan, pero de hacerse, esa es la decisión que hemos tomado. Si el equipo de gobierno hace público su compromiso, si de verdad pone en marcha el área de igualdad y con los hechos vemos que de verdad hay voluntad y hay interés en trabajar, nos sumaremos a trabajar juntos. Mientras tanto, invertiremos nuestras fuerzas en trabajar con la gente. Para terminar, queremos dejar claro que desde nuestro punto de vista el gobierno del PNV ha perdido una gran oportunidad para trabajar a favor de la ciudadanía y para hacerlo entre todos y todas. Tendrán más oportunidades, esperamos que las aprovechen.